Kaixo, hemen gaude, ikusten duzuen moduen, betiko lez, lehen gurtien egon ginen askotan, Noel Gomez eta Biso komentetan, liga guztizek, Gernikako, Bermeoko, eta oraingoan Amorebietako partiduek komenteko doguz, lehen gurtien egize da komente genule Gernika Sportin eta Bermeo, eta oraingoan gehituko doguz Lumo eta gehituko dugu Amorebieta. Amorebieta, bigarren mailan dau, Kristolako taldiedeko, eta, hor deko adibidez, eneko jauregi musikarra dela, zeureles noar, eta, ongi etorri beste demoraldi batera, ongi etorri zu bai, azkenien geu bai gauz zuentzako hemen lanien, Oizmendi telebistan, eta Noel Gomez eta Endika Bezerril, hemen gauz bai, komentetako parti guztizek, komentetan hasiko gara, baina, konte bat purtsu bet, zera joan dio porrak eta hori dana. Gogo asko gazia montetako Endika. Haupa dan hori oztabe, udaluze baten hostien Endika oztarabe, ikasturte berrizegaz oztarabe atxeratorri gara Endika, gogo askogaz, eta zuk inozulez, urton, Amorebieta eta Lumoko taldiek itxuko doguz geure zerrenda horretara, dinozulez, urtseteko Urdaibaiko representante bat, eneko dara, eta aparte, Amorebietan amets hori, berton, Oizmendi telebistan bebai bizi egingo dugu partiduro, eta gainera zelako hasikeria auki daben, Endika? Hori da, komenteko doguz, emaitza guztizek, gainera hori, zornotxarrak oso ondo aritu dire, hasieran, 13. doaz, momentuz, beraz, espero zan igual berago joati, baina ikusi da zelan irabazi da bien partiduren bat, berdinketa batzuk egin da bez. Hasiko gara purtsu bete zelan joan zan Amorebieta, horregaz hasiko gara. Hasi zan, abuztuen, badakigu lehenengo maila da bigarren maila abuztuen hasi zala. Hasi zan Levanten aurka, bat, eta gainera eneko jauregik sartu badan hori gola. Jaure sartu ban, berdinketie, eta gainera bere ez tala makala, azkenien Levante igez, akordin bigara, Alabezen kontra, ize lehenengo mailarako igoera hori lortu ban. Alabezek bila libren penalti horregaz, aztentzue lortu ban, baina kontuten hartu behar dugu hori. Lehenengo jardunaldi zen, Amorebietak etxien jaso bala Levante, daki gulez Amorebietak etxeko partiduek Lezaman jolasten da bezala aurta honoztara be, oine urte bigarren mailan egon zanien be Lezaman jolastu zen bazen, bere zelaizegaz dauzen arazo batzu dizela eta bigarren mailan jolastuteko, baina alan da be, bitxu zelako hasikeria Endika, Levanten kontra, bardinketia eta gainera Jauren gola. Hori da, ikusi genuen Jaure zelan ospatu ban hori gola, oso ondo joan zan azkenien partida hori, baina, azkenien berdindu egin bien Levantekoak eta, baina, gero, bigarren jardunaldi zen adibidez, Albaceten aurka bai, bi eta bi, hori bai, irabazten hasi ziren Amorebietako taldekoak, eta, partida itxela jolastu bien, hori egize da, baina, ikusten da, bigarren maila ez dela primera ref, Ez, eta azkenien Albacetek esperientzia handize deko bigarren mailan naizta urte asko emon izen bazen lehenengo refen bebai jolasten, destentzue jaso balako, baina egize da azkenengo urtietan talde potentie lortu deuela Albacetek, eta ongoan, behitxu da, neurostez bebai maitz oso nahiz izan etxetik kanpo izeteko, ze gainera Albacete arte junin bizara partidu bat jolasten, gogorra dela hori zela ize, eta egoeri bebai seguru asko epela, ez teko zer ikusirik Lezamagaz, eta orduen nire ustez bardinketa hori oso naiz esan Amorebietan txakoz, azkenien, lehenengo partidu bizetan esan porrotik egon, eta hori izan garrantzitsuena, Endika, ondo hasti, Eta oso ondo hasi izan, segurrengo partidu bai komenteko dugu zena, zuek ikusi duzu seguruen bai, egu komente bigu hemen, Oizmendi telebistan Amorebietan partidu itxelak, eta batez be, hau eurrengoa komenteko dugune 3-0 irabazi dutxon Andorrari, goratzen az ziguren hirugarren gola, Kristolako golazo da sentenciado, esaten da moduen hori partidu, goratzen az ni Samamesen egon nintzela, Atletiken partidu ikusten apurtxu bete zelan doan Amorebieta, 3-0. Jode, harritu initzen, nik uste dute danak harritu ziela horregaz, markagailoaz. Orduen esan genke, Amorebieta, geratzeko etor dela, bigarren mailara. Espero dugu baietz eta batez Endika badak zuen jene konturik garrantzitsuena, azkenien Lezama 14 bet izeti Amorebietan txako. Zegu dugu esan honek, alik eta puntu gehizen lortxie etxien jolasten da nien. Azkenien Amorebietan txako, talde guztien txako da garrantzitsue, baina batez be, Amorebietalako talde batentzako oso garrantzitsue da aurrera tatie etxeko partiduek. Kasu honetan, Andorra ja urte asko daroaz bigarren mailan, Eder Sarabian taldie, akorretan az partidu hostien. Zelako letxe zarrien paresan, Kristolako desastrien bara bere taldie, Petxarroman, Atletikeko Petxarroman be horra junda, Ostara be, igez egon zan zeiute, untxe ja fitxeta,
Eta egize da, nire ustez dan hori sorpresatxat hartuzkule emaitxau, egize da etxien jolasten zala, lesaman, egize da Amorebieta momentuz, etxien jolastuniko partiduetan asko demostrexen da bela, baina 3 eta huts, endik, azuk esan dozulez, kristolako markagailue eta kristolako modue lehenengo garaipena lortzeko 2. mailan. Hori da, sekulako garaipena Amorebietan txat, eta gero gainera hurrengo hastion joan ziren Barcelonara arte, Espainolen aurka jokatzen, hain zuzen be, Espainol lehenengo mailan egondako talde bat izan dela, lehen gurtien, ez da Atletiken kontra jolastu bala be bai, eta inkluso irabazin ban Braithwaiten gola gasa mamesen, gogoratzen az, ditxu, Espainolen aurka Amorebieta jokatu zuen, nok esango ban, ez da? Nok esango ban, eta gainera, 0 eta 2 hasi ziren irabazten, gero remontada itxela Espainolena, ez da 2. zati zen. Bai, azkenien endika Espainol izango da nire ustez kandidato nagusizea aztentzu elortzeko ostara, orton Puado kristolako denboraldize dabil jolasten horretan lehenengo partiduetan, eta rokeru sarro hori, Braithwaite, ez da, Atletiken kontra gol hori sartu bana San Mamesen partidura bazteko, ostara be Espainolen dago, ondinoko hortzeteko gu gerri emoten, eta egize da, neuri asko postu izazten, ez da, ikusi nebanien, irabazten ezala hori partidue, baina egize da, RCD Stadiumen jolaztie, ez da, Larrezal lehenengo mailako estadizoa da, taldie be, nire ustez lehenengo mailako taldie da, eta naiz eta irabazten hasi, azkenien neurri zertu biako 2. mailari, ez da, eta Espainolek dekon esperientzi zen, nire ustez partiduen asko igerriz esan, batez be, gestionin bizu hori errenti, ez da, Amorebieta lortu zeban golbiko errenta hori, gestionetan jakin bizu, eta nire ustez, hortxe Espainolek demostre bala, esperientzia puntu hori, edo esperientziako puntu horretan, Amorebietatik putxuet alden dute dagoela, ez da, azken esperientzia handizago edeko lehenengo mailan, eta hori gerritzen da zera izen. Eta gainera, akatz nabari izan ziren, 3. gola batez be, 2. gola, akatzak, entrenamentuetan, ez da, hobetu bierdie, hori egize da, Zornotzak Amorebietak eta talde ona deko, eta, nahiko txu dago eitzen, 2. maila baten, eta, dekon plantillakaz, eta batez be, deusen taldiekaz, ez da, Espainol bera edo badoz beste batzuk, inkluso Levante bera, badauzela hor gora igoteko postuetan egongo izela, ez da, Zaragoza, Levante, Espainol hor egongo da, ez da. Ikusko dugun ordan Eibar be, ja, ez da ondo hasi, baina hori txiko dugu Eibar, beste talde baten. Eta, gero, beste talde bat, lehenengo mailakoa izendana beti, baina, bajatu zala oindala asko, Malaga kasu bebai edo besteren bat, Mallorca bebai, oinigo ondala lehenengo mailara, bajatu ziren, adibidez, hau, komenteten hauen talde da Racing de Santander, urrengo partidu izan zela, Amorebietaren urrengo partidu bat, eta 0 irabazi ban Racingek, orduan Amorebietak ezin zen ban, zerrein, hori bai, hortxe Racingen dago Inigo Vicente, Eta golak sartzen gainera. Eta golak sartzen, dika. Nire ustez, azkenengo urtietan ikusiten talentuan dizen dekon jokalari zen artien egongo da Inigo Vicente, lezamatik urtenikoak. Tamalez, Atletiken egondan momentu txikizetan, azkenien ez teu askorik dureu izen, epe dotarte laburtxuak izan die, baina egize da ez teuela bier beste demostreu eta horregaitxik azkenien kanpora junzan, Racingera, eta egize da ja igez kristolako denboraldize bota bala, eta urton be osondo hasi da faltaz golak sartzen, azkenien kristolako hankiedeko Inigo Vicentek. Tamalez, kasu honetan Amorebietak ezin izen ban garaipena lortu, egize da gol batek etxin bakarrik galdu bala, 1-0, el Sardineron azkenien zubi inozulez ez da indika, lehenengo mailako talde oi bat da Racing, itxalatan egon izen dana azkenengo urtietan, oin urte batzuk ja, aztentzu lortu bala ostara be, 2. mailara, baina asko kosteta. Eta ez dakigu ia proiektu berri honetan, ia Racing bera be nun geratuko jakun, ia lehenengo mailara igoteko osta be helburu badekon, edo Amorebietales, printzipioz, mantentzie izango badan helburue. Hori ikusiko dugu partiduak aurrera doiezela. Partiduak aurrera doaz, ja jardunaldi nahikotxu egon dire, eta azken bi jardunaldize bai komenteko dugu, batez be azken asteko jardunaldize Villarreal ben aurka ezin izen zala irabazi, baina bai harinoko hastien lortu zala, ez da, garaipen hori beste 3 puntu, da 2. garaipen hori Mirandesen aurka, ez da, Mirandesek, gaina entrenatzaile Euskaldune bai deko, eta 2-0 galduan, Amorebietan kontra, Edwardsen 2 golakaz. Bai, eta gainera oso garrantzitsue lehen komente dugune, ez da, Amorebietak oso ondo ikesitxe deko lekzin hori, ze azkenien etxeko partiduek aurrera atara izan dituz, bai, Levanten kontrako bardinketa hori alde batera itxitxe, beste partidu bizek garaipentzat jodeuz Amorebietak. Orduen hori da
bueno, jarraitzeko ibilbidea, hori da, markebidan ibilbidea zehatza, ez da, azkenien Amorebietan txako lehen komente dugulez, etxeko partiduek aurren atatie, liga erdi hori izango da, gero etxetik kanpo lortu albadan garaipentsuren bat, berdinketaren bat, ja oso positiboa izango da. Baina printzipioz, bigarren mailako talde batentzako eta edozein mailatako talde batentzako, etxeko partiduek aurrera atatie ezinbestekoa da. Eta Amorebieta horretan momentuz garaile da. Bai, momentuz, bueno, bi partidu irabazi dauz eta gaina olgeta, así que ia lortzen dan urrengo partidu bai irabazti, ezta? Urrengo partidu gogoratuko dugu, oingo asteburuen dela, Kartagenan aurka, igandien izango da, 6:30etan, beraz, bueno, hurbildu alzarie, Lezamara, zelan ez, bueno, sekulako zaletasune dekolako bai zornotza batez behoin bigarren mailara egondan azken bi urtiek ikusitze, ezta? Gehiago ikusten da, zelan bigarren mailara egoten zara eta gehiago jente sartzen da klubien, ezta? Jente anima itzen da, baina, bueno, partidu gorra izango da, indika Kartagenan kontra. Kartagenan bai azkenengo urtietan gauzak oso ondo egin izen dituz, eta hori dela eta nire ustez izango partidu erreza, baina, bueno, Levanten kontrako lehenengo partidu hori bezan erreza izen, edo alzan aurre ikusi, purtsu bet zailtasun maila altu hauekiko bala, eta Amorebietak nire ustez nota onagaz aprobeban partidu horretan, ia, zorionez Kartagenan kontra emaitz positibo baldortzen badan, Villarrealben kontrako porrotorren hostien batez be. Hori da, eta batez be, bueno, gorantza joati ez da, Amorebieta oinoko li hasi egin da, 13. doa, eta bueno, helburue hor geratzi da, ezta? 13. esan egongo txarto amaieran, ezta? Azkenien destentzutik urruntzi alik eta harinen hori da garrantzitsuena eta ia. Hori bai, aztentzue izango zen sorpresa bat, bai aztugu deskarteko, ezta? Bueno, eta segaitzik ez dugu botako zeuketanik hemen pronostiko bat, ze? Zunun petxetan zu geratuko da. Apunten gogu, venga, lehenengo programa honetan apunten gogu. Apunten gogu, a ber, Amorebieta, Amorebieta, apunten gogu, bueno, nik esango neke Amorebieta, bueno, klaru dago, ezta? Helburue zein dan, nik uste dut, 15. postuan jarriko. 15? Bai, 15. postuan. 15. postuan. Ez naz motibeko asko. Nik zura puztu ikusikot, eta esango txut 12. geratuko dela Amore. 12. Anuar 12. apunteko. 12. Amore. Zeu bepe bai, egin zeuen pronostiko atxien nahi badazuen. Eta nahi bazuen, aldo zuen, boskatu, gure sare sozialatan edo komenteu. Bai, así que, bueno, hori hordeko zue, Amorebietako partidu guztizek komente dugu, zurrengo tertulian gehiago Amorebietari buruz, eta oin Gernikara paseko gara, bueno, saltengo gu bi maila, Gernika Klub, hasi dela, bueno, bere lau partiduekin duguzela, ezta, da nahiko ondo, ezta, gainera 3. partidue irabazi eta gero, bueno, lider jarri zala esan bir dugu, oin 3. doa, hasi zen Gernika bat, Izarra bat, ezta, Urbietan jokatu zen partida hori. Bai, lehenengo kontaktu beti da purtsu bet, saia hau ez da endika, eta nahiz eta etxien jolastu, bueno, Izarra berabe urte honak egin zen itxuz, igezbe denboraldi politxe bota ban Izarrak, egizela Gernikek berabe jokalari asko aldatu izen dauzela igeztik eta ona, entrenatzaile aldaketi egon dela bai, eta nahiz eta aurre denboraldi politx bat eukin bitxartien, bueno, beti lehenengo partiduek ez die izeten errealak arlo baten, azkenien oinoko taldiri rodaji egeratxe, falta jako, jokalarizek euren artien ezetu inbierdie, eta nire ustez horrek partiduek junala, Gernike hobe bat ikusten jungo gara, hobie ondino handika, bai. Bai, ikusten da Beltranek zelan jartzen duzen taldeko jokalarizek, eta, bueno, printzipioz ikusten da, bueno, bintzete defentsa arlotik ondo dauzela, ondo mugitzen da biela baloie, eta, bueno, aukeri dekien bai, gola sartzen da biela, ezta? Batez bai egezen aurka, bai, adibidez, irabazi izan, 0-1 kanpoan, ez dara ese berreza. Ez da berreza, eta nire ustez garrantzitsuena, Gernikekin bidaben gauzari garrantzitsuena da, igezko enjako lan guztizeri, Larrazabalen eta Iraizozen proiektu politx eta interesgarri horreri jarraipen bat emotie. Hori taldie, zetan oinarritu zen, edo zetan izen zen bere hobekuntzie. Defentzie, solido hau edo gogorra haue, eitzen, lortu bezen, emaitz asko sobiek, Leganezen kontrako kopako zelkapen hori, eta gero zelako arpei aldaketi okiban taldiek. Hori zelan lortu zen, defentzie gogortuz. Hori zelan izan, hirugarren zentral bat edo erdilari hori zentral txat jartzen, eskema aldaketa horrek emontzon Gernikeri aukera hobe bat gora behitzuteko eta azkenien ligi oso ondo amaitzuteko, eta nire ustez defentsa gogor hori Gernikarren identidadia izen zen denboraldiko amaiera horretan, eta nire ustez ziken honetan badabiz demostretan minbre horrek ondoko hordeko guzela, Larrazabalek jarriniko semilatxu edo sasitxu horrek ondoko hor dauzela,
eta ia, taldiek orantza badoan. Bai, ia, ze gainera, bueno, goratuko dugu, ez da, zelan hasi izan Gernika lehen gurtien, bezala hasi oso ondo, bueno, azkenien errege kopako partidu famatu hori etorri arte, gutxiko bera, eta, bueno, oin, oso ondo hasi dela, beraz, bueno, hor ikusten dugu emaitza, eta gainera hurrengo emaitza komente bihar dugune da, 3-1 irabazi, bueno, Alavés B baten aurka, ezta? Alavés B, bakigu, bueno, Alavés lehenengo mailan dagoela, eta bere arrobize, gogorra izaten dela, ezta? Azkenien lehenengo mailara igoteko jokalarizek dekie, eta Gernikak lortu 3-1 lortzi, ezta? Bai, kristolakoa handik, azkenien arrobi bateko talde baten kontra jolastute, filiala deitzen dana, ez da izaten erreza segaitxik, azkenien jogalarizek zu dinozulez, prestatu itzen die lehenengo taldera salto emoteko edozein momentuten. Orduen horrek asko saiatzen du kontu eze kompetitibidade, lehiakortasun hori oso handize da, eta egize da, Gernikek notik egazatabala aurrera partidu hori, 3-1 irabazitxe etxien. Egize da, Urbietako kasue espeziala dela, ez da, kristolako zelaize dela oso gatxa etxaizentzako, eta nire ustez beste behin joa Gernikek bere gogortasun hori demostre bala, ez da, Urbietan 3-1, azkenien, Alavesbek, apurtxu bete partidu gogorra bizitzen Urbietan, igez bebai, akorretan az, Alavesbek, sufridu bala Urbietan, orduan ja tonika hau apurtxu bete errepikatzen dabile Urbietan zier, eta espero dugu itzuliko partidurako bebai holan mantendutie. Bai, bueno, ikusko dugu bebai azken azteko, ez dugu ikusko, komenteko dugu, Zaragoza ben kontrako partida hori, ez da, gainera irabazten hasi zela, beste filial bat, Zaragoza, egizela ez dauela lehenengo mailan, baina kontuz, ze ontxe momentu lehenengo doaz, bigarren mailan, beraz, Zaragoza B da Gernikan aurka jokatzen duen taldie, eta, Zaragoza beri, bertan Zaragozan irabazten hasiakon, hori bai, berdinketarekin bukatu zen partida hori bat eta bat. Bai, zubino zulez hendik azkenien Zaragoza ontxe bigarren mailan dago, baina kontuz. Kristolako taldie da, igezbe bai kristolako denboraldize bota ban, aurton horretan kandidatoan artien Zaragoza bera bezartu biko zan, eta, Arrobize be bai dekogu hor, Gernikan kontra. Hori da kontu, arroi baten kontra jolasten zurien, filial baten kontra jolasten zurien, ez da perreza, eta txetik kanpo berdinketien nire ustez. Ona da, azkenien, zein ja kontue, ondinoko ez tala galdu. Eta hori da garrantzitsuena, bai buruentzako eta bai jokalarizentzako. Motibeta juteko hurrengo partidu batera. Eta beti partiduko analizisek hobiek urtetan dieta zuk hori ondo dakizu dika, irabazten badan edo bardintzen badan galtzen badan baino. Claro. Egizat, danatik ikasten dela, baina irabazten bazun edo bardintzen bazun, irakaskuntza hori jasotzen dazune partiduro, errez hau edo hobeto analizetan dela, porrot bategaz baino. Bai, hori da. Bueno, komente dozu ez da, zein dan hurrengo partidue Gernikanak, komente dozu, ez dala, itxi bier galtzen edo bestir irabazten. Beraz, Gernika mutilberan aurka jokatuko dugu igandien, arratsaldeko 5etan, Urbietan izango da partida hori, así que, gonbidapena hemendik, eta Gernika jarraitzen duen, oinarte egin duen emaitza horrek lortzen, ez da, batez be, 3. doa, beraz, dinamika hori jarraitu bideu. Espero dugu bai erritmoari jarraipena emoti, ez da, erritmoari eze txitie Gernikek, etxien jolastute mutilberantzako zelai gogorra izango da. Nire ustez Gernikek oinartien moduen jarraitzu bidau, gogotsu, beti pasiño horregaz, ez da, igez ikusten jakon pasiño horregaz, defentsa gogor horregaz, eta egize da, askotan mutilberan kontrako partidu apurtxu bet esaten dalez, arraroak izaten diez, ez dakizu askotan zer espero, Miakortan soinu urte batzuk, partidue Gernikek danain joki bala, da mutilberak destentzue jokoan oki bala, eta irabazin bala, igez Gernikeko oso emaitxonak lortu bazen mutilberan kontra. Orduan, talde gogortxua izaten da mutilbera berabe, espero dugu Gernikek lehen esan dotelez, erritmo oneri jarraipena emotie, eta ia behintzet, porrotik ez badan jasotzen, horreri aurrera moteko, ez da? Hori da, eta gogoratuko dugu mutilberan kontra izan zela azkein jardunaldiz, ez da? Horre, pase ziela playoffetara Gernika, eta mutilberan kontra seguruenik gogoratuko duzu partida hori azken partida moduen, ez da? Ligako azken partida moduen, gero bai... Memoria onak, endika. Hori da, gero playoffa etorri izala. Guazen oin Bermiora, ez da? Beste bi maila bajatuko gara. Bermio horrezko mailan jarraitzen duguela, ez da, lehen gurtien gogoratuko dugu, berdinketa asko guen ziela, hor geratu ziela erdialdien, ez da, Bermioko taldie,
Gernikara asko joan dizela Bermeoko taldera be bai, eta hasi da la ligi, ezta? Hori komenteko dugu, oin hasi dela, horregaitzik gauz gu hemen be bai komentatzen, ezta? Gu be hasi garela, ezta? Gure ligi, Eta hori bat eta bat berdinketa. Zelan ez, ezta? Bermeo berdinketa bat, lortu Somorrostron kontra bat eta batan penta zelaian. Zelan amaitu zen denboraldi sendika, praktikamente berdinketa askogaz, eta zelan hasi da denboraldi barrize berdinketigaz. Apurtxu bet hartunde Gerniken kasuen komentetenagaz, egize da, denboraldia zikerak ez dizela izeten errezak inontzako, egize da, igez, kristolako denboraldia zikera onna, eta ikeragarri zeuki bala Bermiok, eta gero, erritmo hon hori, desinpletan juntzala, jardunaldiz etorriala, eta Bermiotarrak batez be, gabonetatik eurrera gitxi gora bera, turroien hostien, euren dinamike txarrerantza jobien, eta iza bardinketazko, porrotazko, nabari jaso genduzela Berton, eta Berton komente genduzela. Eta gero denboraldi amaiera arantza purtsuet hobetu intzala, bapes jokuen aukinle, aztentzue urrun eta printzipioz helburue aztentzue lortzi esan ostara be. Ia aurton printzipioz, Somorrostro bera talde potente bat izango da, igezbe goikaldien egon zana. Orduan, lehenengo frogatzat partidu gogorra zan, eta bardinketa bat jaso ban Bermiok, etxien, beti dino egual esendika, etxien jolazten zunien garaipen bat lortu bizu eta gogorra eta injartxu izen bizala zeure etxien. Egiza, Somorrostro bera talde potentia dekola, eta ikusteko deko gulea zikera hori zelan evoluzioneko deuen. Ia Bermio bebai ondo badoa atxon liga horretan, guk hemen komenteko dugu, urrengo asti bebai, urrengo emaitzak, eta Sporting bebai komente bier dugu, ezta? Sporting behasi dela, eurentzako historikoa dan maila bat, ezta? Preferentera ego dizela, beraz, hor dauz, ezta? Bermio baino bat maila bat berau, eta irabazten hasi dizela, ezta? Elorrio baten kontra, Elorrio talde dezenti dela gaina. Bermio kontra jokatu bala, ezta? Lengurtien, ezta? Bajatu indizela, eta horra itxi dauz Sportingen kontra jokatxe, galduin dabe Sportingen kontra. Zuk esan duzule sendika, denboraldiz hasi da bela, eta zelan hasi dagoen Sportingek denboraldize. Historikoa da, lehenengo gola sartu dabe, historikoa da lehenengo gola, eta eurentzat kristolakoa da, azkenien emaia horretan ibiltzie. Eta ez da itxaron biher izen askotan, igual lehenengo gol hori asko resistituten da, ez da asko kostetan deus hartxiez, azkenien maila altu hau da, eta gainera, Elorrizo, lehen komente dugule, ez da, igez, Bermion kontrako partiduek kontetan egon ginen hemen, Bermio eta Elorrio, Elorri eta Bermio, eta urton, Gernika Sportingen kontra jolasten, lehenengo jardunaldi zen, eta Sportingek irabazi. Irabazi. Ia zer gertatzen da hurrengo jardunaldietan, ikusten dugu potente hasi dizela Ibai Arritolan mutilek. Guazen on ja beste kirol batera, ezta? Baloi saldatuko dugu. Komenteko dugu adibidez, saskibaloia hasi dela be bai, ikusi zen, zelan egin bien, aurkezpena, ezta? Itziar Aristimuño, Gerardo Cantina presidenti eta entrenatzaile Barrize Lucas, dela, azkenien ez da izango Mario López, eta Ana Montañana bez, beraz, Lucas egongo da. Lointe Gernika Bizkaiarekin, eta komentetie, lehenengo emaitza hori, irabazi indabiela, 71-40 Enzinon aurka. Ia nola doan Lointe Gernika Bizkaia goingurtian, eta irabazi eta ondo irabazitza. Ondo irabazitze, seguruenik horregongo da goizen postu horretan, ezta? Ojala, eta guretzako, Gernikarra garela. Betiko lezendika azkenien, seguru, Lointek goikalde horretan, pentset, helburutzat goikalde horretan egotie lortuko da bela. Igez hortan egon zan, eta ia, zorionez denboraldi politx bat badeko guneurretik, eta ia entrenatzaile Barrizegaz bebai zelan moldatzen dizen, neuri pertsonalki komenten eban Berton bebai programan, penie emonizazten Ana Montañanak ez jarraitzi ezen, nire ustez kristolako lana inban igez, eta nire ustez merezi duiz eban talde honetan jarraitzie. Gauzak askotan ez diolan, bate jakin zepaz esan, baina kontu eda entrenatzaile berri bateko gule, proiektu berri bat hasi dela Lointek Gernikan, eta espero dugu danontzako posgarri zeizeti eta ilusionantia bat ez be. Hor deko zuez askibaloia bebai, eta oin rugby aldera joango gara, rugby ze bebai, hasi dela, ezta, horrezko maila B horretan, ezta, Holan ditzen, horrezko maila B. Donostia bera-beran aurka jokatu da biela, antze Donostin, ezta, eta irabazin da biela 13-18. Etika, zelai oso gogorra da bera-beran zelaize, antze justo Realaren anpareko zelai baten jolasten dabe.
ja berak igez denboraldi eskasa jolastu ban, baina, bueno, ez dakit aurton asko zelan egongo dan, azkenien beti dinogu ez da lehenengo partiduek ez die balorazio general bat atateko, gero denboraldi aurrera doala, aldogu analizeu, beti zen die jokalari oso abilek eta trebiek esku joko politx bategaz, oso bizizek, eta, bueno, Gernikek sufridute irabazi ban, bere bigarren mailako lehenengo partidu ez dara be, aurton, iparraldeko multzo hori oso gogorra izango da, bueno, ni nabilen taldi euri beldeak, Unibilbaan kontra galdu ban askoz, Unibilbaok talde oso potentieteko, niri asko guzti zeinaten be bai, Hernani bera behorre hongo da, Gerri Emoten, Getxo, Gernike, Zarautz, igeze Zarautzek kristolako denboraldiz bota ban, grupo elitera zelkapena lortute, gogortu gerda lehenengo hirurek, gero, bigarren fase horretan, grupo elit batera, zelkatzen dizela aztentzu elortzeko, Gabonetatik aurrera gitxi gora bera, lehenengo bueltea amaitzen da nien, eta Gernikarren helburue hor koleti da. Baina egize da, iparraldeko multzoan lehiakortasun handize dauela, komente hotel ez da, deko guzelako Unibilbao, Hernani, Zarautz, Gernike eta Getxo gitxienez. Bost, irupostuten sartuteko helburuegaz edo, esalikena. Orduan ikusi biko dugu. Ikusi biherko dugu eta tartetxo bat engo dugu futbol salara pase aurretik, ze pronostikoara gaz jarraitzu behar dugu, lehen ez dugu esan. Baina, hasiko gara Morebieta komente dugu, oin Gernikan pronostiko egin dugu, bueno, hau etorri jazte apur bat rugbiko zera Juanaz galdetzen, da orduan apurtxu bet, Gernika bai azaldu behar dugu, Bermio azaldu behar dugu, Sporting da Lumo. Bueno, Lumo ez dugule komente, baina oinoko ez darako hasi ligi, baina komenteko dugu, amistoso bat euki bien, eta gaine irabazitxe bat eta lau Morazan kontra, baina komenteko dugu ligi hasiko hasten danien. Gernika beraz, bueno, zer uste dozuzuk? Nik endika optimismoa ikuste dut ingo denboraldiz eta nik esango hirugarren amaitzuko da bela. Ostra, oza, playoffetara sartzen dozu, Bai, hirugarren. Gernika hirugarren esango txut. Hirugarren. Nik ez dakiz egaitzik, esango neke ez dela sartuko apurtxu bete sentitxote kutxile gazpati. Baten batek leheni emon bideo eta indikak emongo txola. Baina nik uste dut, hau apostue irabazi nahi da, beti ez da, orduen nik uste dut playoffetan ez dela sartuko lehen gurtien sartu zen, baina oin gurtien ez dut uste da, hori ondo hasi dela, behitxu zelako pronostikoa ditzente nik. Nik esango dut 6garren. 6garren esango dut nik. Sentitzot Gernikako saletu guztizek, baina bai, 6garren uste dut. Hemen gero, bueno, irabazten duguenak apur bat ez dakit. Apari bete dora apari bat gure hartien hori. Gure hartien da zuen hartien bebai, Zeuek nahi bazuen komentu bebai. Ja grabeta geratzen da, apari bateko jokuen, zeinek asmatzen dagoen edo zein urbiltzen den gehizen. Hori. Bale, guazen oin Bermio gaz bebai, Bermio zer uste dugun Bermio, geratu zala lehen gurtien, bueno, erdialdian, egin naz goratzen zenbagarren, baina 11garren edo hortik. Así que, bueno, ingurtien ia lortzen da bien aztentzu ez da. Baina nik esango neke antxera ibiliko dizela, eta nik, enbeda 11garren jarrikot 9garren. 9garren jarri. Osea, puztu gogorra da, endikaz, azkenien igeze gize da, ibilbide gora beratxu dukibala Bermiok, neu ostara behizengo naz optimistie berton, eta nik esango txut, 4garren geratuko dela Bermio. Bueno. Txartu bez, orduan postu horretan lehiatzen, ez da? Gorantzi goteko, baina. Bale, eta, bueno, Sportingen kasuen, guazen, bueno, ontxe igo dizela Sportingekoak, irabazten hasi di gainera, baina, bueno, nik uste dut kalme bida lapur bat, goizen ez dut uste geratuko dizenik, eta nik bebai erdialdien sartuko igual Sporting erdialde apur bat bera hau, jarriko 13garren edo, Hortxe zeu ez, ados nago hendik azkenien lehenengo kontaktu izen da, nire ustez ez da izango liga erreza Sportingentzako. Espero dugu, bertotik, destentxurik ez egoti, baina egize da, nire ustez lehenengo kontaktu izen da kategorio negaz, ez dara izango denboraldi erreza. Zuk 13garren hendik nik 11garren esango. 11garren, apur bat gora hau. Beti apur bat gora hau. Oso ondo, bale. Bueno, eta oin Lumo geratzi asku, tercera regional, azken maila da hori, ontxe hasi dizela, gaztetxu egie. Joseba Mutilek, bueno, nik ondo ezagutzen dut ez da hori, da nik esango neke nahiko ona dizela, así que goizean jarriko dut ez, hori bai, ontsa hasi die, baina
igual esango neke, eta bueno, ez hil, ze ni hor taldien hau, ez hil, esango neke nik laugarren geratuko dizela, laugarren. Ez dizela igongo, baina hor egongo dizela lehiatzen. Bai, laugarren jarriko nik. Hor endika zuk deko zu referentzia handiza beneu baino, zuk laugarren badin jozun eta ni optimistia izen da, berton, nik esango bigarren esango dut endika. Bueno, hor lortuko zen behintzet playoff hori edo igoteko, ez da, behintzet, bueno. Ondo gongo zen Lumo bigarren regionalera, gainera lehenengo biderrez dauzela. Bueno, lehenengo biderrez ez, beste bi alditan egonda Lumo bebai regionalatan, esan joan oso ondo beste bizetan, baina oingoan, talde dezentiedekie, zigentik izen gara igual apurtxu bete horgo izan jartzen, baina barri ze dizelako batez be. Baina, nik uste dut talde ona dela eta lortu alda biela. Beraz, horregaz bukatzen dugu futbola, baina rugby eta saski bebai izan behar dugu. Beraz, saskigaz hasiko gara, goialdien jarriko nik, hori bai, ez hain goi, ez hain altu, baina bai igual bosgarren jarriko nik lointek. Ni bosgarren izena esateko endika, baina kontrara itxiarren laugarren esango txu. Laugarren, venga. Zu beti gorau, Apurtxu begorau beti, presiño jartzeko endika. Bale. Eta, rugbize, hori bai, rugbize, bai egon bidela goialdien, ez da? Teorian, bai, ez da? Nik rugbize bigarren jarrikot. Bai, hori, rugbizen egoera espezial bat dekogu komentu dutena, ez da? Lehenengo fase bat, eta gero, lehenengo fasetik bigarren fase batera pasetan gara, grupo elitera sartzen badan, gero, hortik lehenengo mailara igoteko beste ligatxu bat jolasten da, gitxura berari Gabonetatik eta ona, eta hortxe garaile dana playoffan ostien eta aztentxue lortzen dago. Orduen, degogu fase regularra, eta gero, playoffatan aztentxue bai edo ez, igual esango dugu, ez da bigarren fase horretan bai edo ez. Orduen, fase regularrien zuk ustezuk bigarren. Bigarren, bai. Bale, entika bigarren. Eta gero playoffetan igoten badan, zenbat igoten die, bi, ez da? Bi igoten die. Bat zuzenien, eta bestie playoffa deko bai. Nik esango nek ez. Ez dizela igoten. Eta playoffa ez. Ez dizela igoten. Ni optimistia izen da. Aurton ligi oso gogor ikusten dut, eta benetan gogor ikusten dut. Eta parkatu rugbizen zaletu sarien hori, eta neu barne. Baina nire uste ez da izango baperreza, nik esangot 3. geratuko dela Gernike. Petxu, lehenengo aldize ni baino berago jartzen zuen talde bat. Bai. Eta tamales, nire ustez, asko kostata jateago esatie, espero dut, ez asmatxie, baina nire ustez aurton, venga, bai, aztentzu lortuko da. Igoera, oza, 3. baina gero igoera. Bai, igoerie, bai. Ni baino beto, azkenien, nik esan dut ezetz. Bai. Igoingo gara. Ondo. Eta komente behar dugu bai, futbol sala, ez da? Futbol sala, ez da gure komente. Azaltzi lehenengo partidu oso ondo joan dela, 6 eta 2 irabazi da bidela futbol salako gazte hauek. Lehen gurtien bai gu, segon zirela batzu komentetan liga zena joan zen. Ondo hasi da, Gernika futbol sala, eta esango dugu zenbagarren geratu aldan, ez da? Nik esango dut 5. 5, endika. Hori lehen gurtien oso ondo gonzila. Lehen gurtien kristolako urte izan, baina urte bion segi zen ez da izeten oiko ana askotan. Horregaitzik nik... Zuk 5, Baina, segaitzik ez, Segaitzik ez. Animeu, ni 5 jarriko. Ni animeko naz. Eta jentiek mesedez benetan komenteu Instagramen, igual aldogotara lan kuadrotxu ez da, sartzeko jentiek jartzeko euren pronostikoa. Behitzu, erringo nazio benetan, 3. endika. 3, venga. Vale, horregaz, perfecto, hor dekogu ja gure sailkapena, zeuek bebai zeuen sailkapena eukiko dozue buruen edo hor eitzen dozuen tertulia horretan, ez da? Sofan komenteu lagunekaz, gurasoakaz, aitzitxamumakaz, taldekidiekaz, bebai, segaitzik ez. Eta, horregaz bukatuko dugu, hori bai, azaldu behar dugu zelan ez, Urdaibaiko taldie, Urdaibai arraun taldie, kristolako marka hain duela uda honetan, ez da, 128. kontxa irabazi duela, horregaz bukatuko dugu, eta ligi irabazi da bela, Oizmendi telebistak grabau egin deu, ikusiko zenuen, eta ez bat dozuen ikusi badeko zuen webgunien eta bai telebistan.
Eta, bueno, hori komenteti ez da urte ibai arrauntaldie, oso ondo dagoela, Iker Zabalak esaten dugu arraunea purtsu bajatzen dagoela, hori ez dakite, hori igual bai dela tertulia dezente bat, ez da... Bueno, eta hori zela igual diskusio bat, Bermiora ez talako jun. Bermiokoak, Bermiora ez talako jun hori ikusten, ze arraune Bermion bentsat... Baina Iker Zabala Bermio Bai, baina este bondoan aldize. Bermiotarren pasiño hori ikusten basun, a ber, bir bada, bueno, askotan... Bajatzen dagoela, ez behitzu ze pasaizen dan luzaroan, igez komentetan gendun zesta puntiegaz. Bajatu dintzara pur bat, hori nabari bajatu zen sasoi baten, gero ostara begorantza, arraunen kontuen, bueno, nik ez etxetez pertsonak horretan da bizenak, eta pasiñoa galdu ez da hitzen, igual bier bada, kirol asko dauz endika. Ja, oingo sasoietan kirol asko dauz, da, asko dago aukeratzeko, baina nire ustez Bermiotarren pasiño hori ez da jungo. Bueno, gero amaieran, ia guk pronostiko guzti hauek betetzen dugu zen, eta, jarraitu gugaz, ez da, tertulia guztizeko Izmiri Telebistan, Anuar Gomez eta Bizok egongo gara, beraz, jarraitzu gure emaitza guztizek hemen komenteko duguz, eta lehen gurti moduen, segaitzik ez, gonbidaturen bat bebai egongo da noizien behin. Beraz, eskerrik asko horregotik gaitik lehenengo programa honetan, eta hurrengoan gehiago eta ikusko gara.